bira puzle digitala zer den, nola eskuratzen duzun, nola instalatu dezakezun nabigatzailean edo testu tratamentuan, eta bukatzeko nola funtzionatzen duen azalduko dugu bideo labur bitan. Irakurle digitala. Irakurtzeko zailtasunak dituzten ikasleei, dislexia eta abar, bere irakurketa idazketa prozesuan laguntzeko tresna bat da. Hauxe da irakurle digitala. Irakurtzen laguntzeko zailtasunak dituztelako, edo beste behar izan batzuk dituztelako, tresna teknologiko bat daukagu ikasleek erabili ahal izateko. Eta noski, irakasleok ere. Begira, tresna hau hiru hizkuntzatan erabili daiteke. Euskaraz, gaztelaniaz eta ingeleraz. Noski, ez du testua itzultzen, baizik eta hizkuntza hoietan dauden testuak irakurri ditzak. Ofizialki Donostia euskaraz eta San Sebastian gaztelaniaz, bat Gipuzkoako hiriburu eta udalerri nagusia da. Eta ikasleak entzun egingo ditu hiru hizkuntza hoietan. Gente nombrada en euskera como Gasteiz. Enclavada en un cruce de caminos, ha sido a lo largo de la historia un importante punto estratégico. Especially for his contributions to the theory of just war and international law. He has in the past been described by some scholars as one of the father of international law. Horren egingo duguna izango da ikusi nola eskuratzen den, nola bajatzen duzun zure ordenagailura eta nola instalatzen duzun bi programa konkretutan. Firefox nabigatzailean edo OpenOffice edo LibreOffice testu tratamentuan. Irakurle digitala eskuratzeko, ez duzu besterik egin behar, web horri honetan berritzegunenagusia.eus/irakurledigitala web horrian, gehigarriak eskuratzeko atalera joan. Formulario bat bete behar duzun, eta hor, zure izena jarrita, ikusten duzu hemen, zeik astetxetan zauden jarrita, ni berritzegunen nagusian nagoenez, eta hau, bidali egingo dut mezua, eta nire emailera iritsiko zait mezu bat. Mezu horrekin, irakurle digitala eskuratzeko aukera izango du. Mezu bat bidali zaizu eman duzun helbide elektronikora, eta bertan fitxategiak deskargatzeko lotura duzu. Kontu izan, segun zure korreoa zein den, spam bezala agertu daiteke. Zure posta zerbitzuak mezu hau spam bezala sailkatzea. Mezu honetan, irakurle digitalaren zehaztasunak ematen dizkizu. Irakurle digitala. Irakurle digitala. Lotura bat emango dizu. Lotura honetan eskuratu ahal duzu irakurle digitala.zip fitxategia non gehigarriak eta laguntza fitxategia daude. Deskonprimitu irakurle digitala.zip fitxategia zure ordenagailuan eta jarraibideen laguntzaz gehigarriak instalatu. Orduan, hartutako mezuan eman lotura agertzen den aldean eta hortik eskuratuko dituzu hiru fitxategi. Ikusten duzunez, batean XAPI azaltzen da, hau da nabigatzailearen zat, o XAT testu tratamentuaren zat, eta irakurle digitalaren instalazioa azaltzeko gida bat. PDF horretan ikusiko dituzu, instalatzeko behar dituzun pista guztiak. PDF hori nahi baduzu inprimatu edo pantailan ikusi, da jarraitu banan-banan pausuek. Irakurle digitalak sistema berezi bat erabiltzen du. Elujar hizkuntza eta teknologia taldearen ahots sintesi sistema erabiltzen du irakurle digitalak. Ikusten baduzu euren web horrian tekstu bat sartu, bilbotarrak gara adibidez, eta zuk entzun nahi baduzu euskaraz, gizonezko edo emakumezkoaren abotxean, berak haus esango digu. Bilbotarrak gara. Sistema hau odeian dago. Sistema hau interneteko zerbitzari bat da. Guk gure irakurle digitalarekin egiten duguna da tekstu bat aukeratu, adibidez hemen daukagu Wikipediako tekstu hau, hezkuntzari buruzko tekstu hau, eta esango diogu irakurtzeko. Berak, Elujarren zerbitzariari bidaltzen dio sati hori,
Eta handik bueltan MP3 abots bat entzungo dugu gure ordenagailuan. Guk hor aukeratu dezakegu ze hizkuntzatan esan ditugun hiru hoietariko batean tekstua dagoen hizkuntza aukeratuko dugu eta badugu ere abiadura neurtzeko modu bat, arinago edo geldoago entzun ahal izateko. Enklavada en un cruce de caminos, ha sido a lo largo de la historia. Irakurri nahi dugun tekstuaren arabera programa bat edo bestea erabiliko dugu. Web horriak entzuteko, adibidez, Wikipediako horri hau ezinbestean nabigatzailea erabili behar dugu. Gauza bera gertatuko da PDF-ak irakurri nahi ditugunean. Ezin ditugu Adoberekin edo irakurlearekin ireki, baizik eta nabigatzailearekin irekiko. Tekstu fitxategiak direnean LibreOffice edo OpenOffice erabili behar dugu. Irakurle digitala oso erreixa da instalatzeko, animatu zaitezte zuen ordenagailuetan instalatzera bain Firefox nabigatzailean edo bain LibreOffice-en plugin bat bezala eta zuen ikaslei emon aukera testu horiek entzun ahal izateko.